Ondoan den bitartean bai, gainean den bitartean orain den bezala ez. Alegia, Euskal Telebistaren funtzionamentu ezagutzen duenak badaki proiektua erderaz garatzen dela. Badaki diseinua, informatiboen diseinua erderaz garatzen dela. Badaki erderazko informatiboak ordutegi hobeagoak dituela. Badaki bideo bat egin behar duenen, albiste bat landu behar duenen euskeraz eta erderaz, iraunpenak diferenteak direla, eta beti laburrago euskeraz. Hori ez da ondoan egotea. Hori da bata bestearen gainean egotea. Eta hori da orain arte gertatu izan dena. Orain arte gertatutakoaren arabera, aurrera egiterik ez dago. Orduan, ETB bat kalitatezkoa izan daiteke baldin eta ondoan baldin badauka erderazko kate bat? Bai, gainean daukan bitartean bi sama ditu. Berea eta bestearena. Enpresa horretan irratiak baditugu. Erderazko irratia eta euskerazko irratia. Euskerazko irratia oso ondo funtzionatzen ari da, oso maitza onak ditu. Eta ondoan dauka, baina ondoan dauka erderazkoa. Ez dauka gainean, ezke fizikoki ere ez dago gainean. Baina Euskal Telebistan fizikoki ere gainean dago, hain ondoan dago, ze gainean dago. Alegia, informatiboak egiteko, lantalde bertsua da aritzen dena euskeraz eta erderaz, eta fizikoki toki berean daude, osea, Bilbon daude, ezta? Eta redakzio bat dago euskerazko eta erderazko produktu egiteko. Ez da hori gertatzen irratiarekin, eta askoz arrakastatsuagoa suertatzen ari da irratia euskal gizartean ere. Alegia, euskaldunak oso errez konektatzen du euskal irratiarekin, euskerazko irratiarekin, euskerazko irrati publikoarekin, eta asko kostatzen zaio telebista publikoaren konektatzea. Uste dut, gainzama hori, erdera, gainean edukitzearen eta ez ondoan edukitzearen zama hori, nozitu iten dugula danok. Eta arduan, irratira hurbiltzen garen moduan, ez gara hurbiltzen telebistara. Beste usai badauka, produktuak. Ideala litzateke redakzio bat erderaz beste euskeraz. Bai, nik uste baietz. Nik uste baietz. Eta ideala litzateke sinergiak sortzea telebistarako laningo luken erredakzio horren eta irratirako lanean dagoen erredakzioaren artean. Hurbiltzea, fizikoki, ez dakit fizikoki hurbildu behar diren, baina sinergiak aprobetsatzea oso interesgarria litzateke. Banaketa ez da dila izan medioka, baizik eta hizkuntzaka. Bueno, irizpide bat izan daiteke, bai, bai. Hizkuntzaka, bueno, batak bestea jan dezake ere, bai, esan edote, orain gertatzen baldin bazaigu, erderak jaten duela euskera, erderazko telebista jaten duela euskerazko telebistaren indarra, gero agian gertadaki guke, telebistak jatea irratiaren indarra, ez da, orduan, hurbildu, sinergiak baliatu, bata bestearen gainean ez. Ez du emaitza honik ematen, bata besteren gainean egoteak.